Guetorri gara gauza serio eta profunduetaz berbetan. Eta oin, a ber, zeitzura emon behar dugun hemen. Baliabide mugatuekin urrunera iritsi dira toki hedabideak. Zertarako orduan, baliabide gehiago. Urrutirago iristeko, ez? Gauza gutxirekin hainbeste egiten badugu, imagina, bia aberatsak bagara. Bai, munduaren puntaraino edo, mendik puntaraino edo, bai, urrunago iristeko. Guain ere txanda. Oinzu. Irisgarritasunean eta eraginkortasunean hedabide handienen parera iritsi gara. Imaginatzen zenuten? Pentsatu ere ez genuen egiten, ez dakit. Baina, bueno, egia da horrek ematen dizula arrotasun puntu bat, ez? Ikusten dugu gure esparruan ze eragin daukagun eta horrek oain gainera neurtzeko aukera daukagula, ematen dugulako poza. Imaginatu, nik uste pentsatu ere ez. Batez be, COVID sasoian eta gure webgunetan eta izan genduzen audientziak eta kontuan aukinda hor, nik uste audientzia piko horrekin ikusi gendula, gure eragina handia zala eta hor potentzial handia dagoela. Hor Pirineoak ikusi genituen horrez, grafiketan. Bueno, nire hurrengo galdera. Sarea, papera eta telebista. Hirutasun, amaigabe horretan, erotu aurretik topatu duzue oreka? Eta sarea, papera eta telebista eta etor daitezkenak eta etorriko direnak, ez? Uste hor arriskoa daukagula, euskarriekin obsesionatzeko eta pixkat perspektiba galtzeko eta azken finean despistatzeko eta kontua da gureak azken finean kazetaritza dela, ez? Eta orduan jakin behar dugu, bide batetik edo tresna bat erabilita edo beste erabilita kazetaritza ondo hor mantentzea fokoa, ez? Eta gurea komunikazio proiektuak direla, papera, webgunea, sare sozialak eta etorriko dena hemendik aurrera, ez dakigula zer izango dan, etortzen denari aurre egingo diogu. Zuetako bat ez da tokikomeko lehendakari izan. Izan denak egin dezala bestearen hautagaitzaren defentsa. Hau, zuk egin beharko duzu. Bueno, nik uste, Iban Arantzadalen baimenarekin, oraindik bere legegintzaldian gelditzen jako apur bat. Bueno, ondino gelditzen jako apur bat. Initzala urte bat. Baina bere legegintzaldia amaitzen danean, beste pertsonaren bat beharko dugu, eta ikusita, hor Zarautz inguruan eta egin dozu esan aurrera pausuak taldean batzeko, eta proiektua sendotzeko, eta ikusten da hor gaitasuna badekozula, talde anitzak kudeatzeko, gorka, eta nik uste jubilatu aurretik tokikomeko presidente izan beharko zeunkela. Gazte jubilatzeko asma aurkatuta. Bueno, hemen dago bere hautagaitza, Bueno, nik ez dut ezer esango. Hoi nire txanda, ez? Bai. A ber, Tximistaren bideo ikusgarriak milaka bisitaldi ditu. Erreportaje txukunak baino askoz gehiago. Zein da analizia? Hori, tximistaren aroan bizi gala, ez? Bai. Hola, txispazo edo txinpartak bilatzen ditu jendeak, hortara eraman gaituzte sare sozialek, gero eta gehiago, nik adibidez TikTok ez dut konsumitzen, baina semiak ikusten ditut eta da, ez dakit, batzuetan tximista baino azkarrago, ez? Alde batetik, edabideok klikak nahi ditugu, kontsumitzaileek geroz eta gehiago estimulo harinak nahi dituzte, baina olatu horretan kazetaritza egitea beharrezkoa da edabideontzako eta horrek bereizten gaitu. Baina tximistak interesa pizten badau, tximista ipiniko dugu. Baleiken urte askotan bideo ikusiena izan zen, arrantzale batzuk derrepente topatu zutela basurde bat itsasoaren erdian han igeri, ez? Grabatu zuten hori, bideo hori lortu gendun, urte askotan hori izan da bideo ikusiena, gero kiston dokumentalak, elkarrizketak eta lanak ditu, eta baina horiek egin behar dira. Gure albiste ikusiena be itsasotik etorri zen. Ikastolan nigaz ikasia ben batek, ez dakiz kiloko lubina bat arrantzatua den, olako urpekaritza ez dakiz zer egiten, eta haren elkarrizketa denbora askoan ikusiena izan dan boton.
Ondo. Bueno, Azkena. nire azkena. Zenbat bider bota dizuete hau. Zu HB-koa izango zara. Eta zer erantzun duzu, Bueno, besteek zu PNB-koa zara edo olakoak esaten digutela, ez? Azken finean, ia ebitaezina da. Bestearen betaurrekoen arabera ikuste zaituzte, eta ez hainbeste zuk egiten duzunaren edo zarenaren arabera. Bueno, hori ere ikasiten da eramaten. Bai, gure kasuan bardin, udaletxetako errondak eta egiten ditugunean, batzuk esaten dabe besteen alde egiten dugula, besteek besteen alde egiten dugula, eta hori seinale hona da. Ezta? Erdi inguru horretan egongo garen seinale. Bai, Jesukristoren arabera, bai seinale hona da. Zenez, masailekoak alde batetik eta bestetik. Bueno, egurra apur bat jasotzen dugu. Ni ez naiz oso kristaua, baina... Baina hori lanaren barruan dago, ezta? Bai. Bueno. Amaitu duguz? Bukatu dugu, bale. Listo? Deauroren galderak eta Jesukristorekin bukatu dugu. Zelan borobildu osun dana,